Eta honetan ere lagundu nahi izan digute Esne Beltza taldeko kideak. Xabi entzun duzue kantuan, baina eurak modelo egiteko prestatu dira, eta hemen dituzue, zuekin, argazki atera nahi baduzue. Eskerrik asko. Bai, hori da, a ber, hori ere bada, behitu. Ikusten duzuenez, atara ditugu hainbeste kamiseta, baina nahi dan beste arropa atera dugu. Ezaguna da, aurreko baten esan genuelako, aurtengo korrikaren omenduak ikasleak direla. Eta aitzakia horrekin ederto esplotatuko ditugu. Gaur ere, etorri zaizkigu laguntzan, Andoaingo Euskaltegiko ikasleak, irakasleak eta Andoaingo herritarrak bebai. Eurei be eskerrik asko, eta datozela euren arropak ere ikus daitezen.